Hortengo iparaldearen hobez hautzeko, erakus lehio bikaina bat proposatu da dizuegu, hainbat eragileekin eta hainbat alorretatik etorritako artistekin, hau da, dantza, musika, literatura, aurrantzerkia, komunikabideak ezagutzeko parada okaten duzu programa honekin, eta hor, getxoko soko guztietan, arituko dira Patxita Kompainia, Kiribil antzerki taldea, Dom Campistron ilustratzaile eta idazlea, Antxeta Irratia eta Kanal Dude lurraldeko komunikabideak, baita ere, Odei, Frikun eta Andieduald musika taldeak.